Bideo honetan adibideen bidez, batuketak eta kenketak parentesiekin zelan egiten diren ikusiko dugu. Hasi gaitezen adibide honekin. Eragiketa kombinatuetan ikusi gendun bezala, lehenengo parentesi egin behar dugu. Beraz, 16 ken eta parentesiak zenbat ematen du? -5. Baina kontuz, hemen ikurbi bata bestearen atzean geratu zaizkigu. Eta horrek emoten dau morse dala, bai? Orduan, bi ikur bata bestearen ondoan geratzen direnean parentesi bat behar dugu. Orain bai, ondo adierazi dugula. Zer gertatzen zaigu orain? Parentesi hau kendu egin behar dugu. Gogoratu dezagun aurreko bideoan ikusi duguna. Ikur bi berdinak direnean, irabazi egiten dugu. Batuketa. Ikur biak desberdinak direnean, galdu egiten dugu. Kenketa. Kasu honetan, ikurrak berdinak dira, beraz batuketa bat daukagu. 16 gehi 5. Eta hori 21 da. Egin dezagun orain beste adibide hau. Oraingoan ere parentesi egin behar dugu lehenengo. 12 gehi, zenbat da parentesia? 3 ken 5 minus 2. Eta aurrekoan gertatu zaigun bezala, bi ikur bata bestearen ondoan geratu zaizkigu. Eta hori matematikoki ez dago ondo adierazita. Parentesi bat behar dugu. Orain, parentesi hori kenduko dugu. Ikurrak desberdinak direnez, kenketa bat eukiko dugu hor. Eta 12 ken 2, 10 da. Beste adibide honetan ere, parentesiarekin hasiko gara. Eta parentesia, 9 ken 7, 2 da. Eta 6 ken 2, 4. Eta bokatzeko, azkenengo ariketa hau egingo dugu. Lehen egin dugun bezala, lehenengo parentesiak egin behar dugu. Parentesi hau eta bigarren parentesi hau. Lehenengo parentesiak 2 ken 10 minus 8. Ez dugu parentesi artean ipini behar. Eta jarraitzen dugu. Gehi kortxete. 5 ken. Eta orain egin behar dugu parentesi hau. Minus 8 gehi 2 minus 6. Eta minus 6 hori parentesi artean ipini beharko dugu. Bestela ikur bi bata bestearen ondoan geratuko litzaiguke. Jarraitzen dugu. Ikusten duzuen moduan hemen ez daukalekurik, beraz beko lerroan jarraituko dut. Baina hemen behan berdin ikurra ipiniko dut. Jarraipena dela adierazteko. Orduan, minus 8 gehi. Eta hemen egin behar duguna da parentesi hau kendu. Ikurrak berdina direnez, minus eta minus, batuketa bat geratzen zaigu. 5 gehi 6. Baina kontuz, kortxetea daukagu eta barruan ez dago parentesirik. Beraz, kortxetea parentesi bilakatzen da. Orain, parentesia lehenengo. Beraz, minus 8 gehi eta parentesiak 11 ematen du. Eta minus 8 gehi 11, 3 da. Honekin, klaseko ariketak egiteko presago zie. Laster arte!